tiramisu veganoa. Veganoa badakizu direla, azkenean, bueno, barazki jalea, baina total, ez dutena jartzen animali jatorriko ezer. Hor sartzen da, badakizu barazki jale batzuk arrautza jaten dituztela, esnea hartzen dutela, o esnekietatik datozen produktuak. Eta hauek ezer. Baina hauek ezer ez. Veganoak ezer. Ez da jan, ez da erabili ere. Ja, ez dute larruzko ezer janzten, erropa eta dena da, ez? Ja, filosofia da. Bai, hombre, gero hor bakoitza sartzen da nahi du neurrian. Osea, bakoitzak ikusten du. Gu bakarrikan, errezeta hau genuen. Bai. Eta zen, prestatu ingo deu, tarrotxotan ingo deu, eta zerratikan, berez, dieta garbitzaile bat egiten dugunean, postre eta gozorik ez dira sartzen. Vale. Segun zenba denbora egin behar den, ez? Bai. Baina egia da, batzutan jendia gozua asko behar izaten. Niri eskatu iten denik janda gero, beti, zerbait, txokolate puntia txiki bada ere, zerbait, goxua. Aukeratxo bat emango deu, tarteka izango litzateke gure garbiketa barruan, baina, aukera osasuntzu bat, eta tiramisu bat, baita ere, gure... Ontzitan, jarriko duguna, eramateko, eta... Orduan, udara hontan, tomatea eta piperrak eta enbasatu dituzuenak soberan dauzkazuen ontzik, bai, ez tamaino hortakoak, txikitan, hartu eta horietan ingo du tiramisu hau. Oso erraza da. Osagaiak hemen pila bat ikuste dituzue, baina denak antzekoa dituzte, eta hemen ingo duguna oinarri aurrena. Oinarri iteko erabiliko duguna da, hau da, arbendol irina o arbendol birrindua, arbendol gurina o krema bat, krema moduan. Gero kokolioa, eta kokolioan inguruan itzein edo. Gero hemen sirope hau daukabat da kokoana, hau Tailandiatik ekarri genuen, eta kafe hautza o instantanean horietako zatzen. Bai. Gero, bestaldetik, gero ingo du krema bat. Krema izango da kakaoa eta kafea, bai, esaten nuen. Hortarako, anakardoak erabiliko ditugu, gutxienez 6 ordu beratzen izan behar ditugu anakardo hauek, saltze dituzte naturalak, gero dakau, kakao hautza, ez da saltze duten hau txokolatea egiteko tazan hartzen dena, ez. Da, kakaoa bakarrik, ezerrez, oso mingotza. Bai, kakaola da, eta errez lortzen da, Bai, hau saltzen dute, supermerkatutan saltzen dute, badago, toki guztitan. Belardendatan, toki guztitan dago kakaoa. Gero, berrio kafia, koko olioa berrio, eta siropea. Bai. Eta gainetik ingo dio mascarponea, bakizu, mascarpone krema eramaten duela, mascarponea da, gazta bat italiarra, holan krematxua da, eta guk, veganoa danez, erabiliko du. Arbendolesnea, anakardoa berrio ere, gero hor daukat vanila estraktu pixkat, eta berriro ere, kokolioa. Eta gainetik botatzeko gero arbendol batzuk, hau da kakaoa, berez, holakoak izango ziren kakao malutak, holakoa dira. Eta hau oso mingotza da. Zuek azkenean jaten duzunean txokolate 180 eta esaten duten horre beltza 180, izango zen, 180 kakaoa, eta besteak gehitzen zaikio, azukrea, ero urrengo hogeiak izaten dira. Normalen azukrea, ez? Bai, azukre desente da maki baita ere, guri irutzegu eset, baina eske kakaoa beretz oso mingotza da. Oso. Gu gemein, akordatzen behin, poratu genuen nikarren nuen txokolate bat, ezan kakaoa zekan, eta zeukan gozatzeko stevia bakarrik, eta oso mingotza zen, eta pixkat gozatuta zegoen. Batentza. Bale, ni hasiko naiz, imarritxuna geruzak. Aurrena krema, sartu hemen, birrindu, eta ontzitan jarriko du geruza bekua. Garbitu ontzia. Kakao eta kafe krema. Birrindu, ontzitan beste geruza bat. Garbitu, eta ero mascarpone krema gainekoa. Birrindu, jarri gainean, geruza bat, denak holan dira, ez daukatea ezer. Ontzitan jarri, eta ero bukaran kakaoa eta holan pixkate apainduko du gainetik, eta listo. Osgailuan gero, ez da? Osgailuan bai, komeni da ordu batzuko, pare bat ordu kutxinez osgailuan, ero honena da bezperan hartzea. Hor ze pasatzen da, kakao olioa hemen daukagu likidoa jarrita. Bai, koko olioa. Ez, koko olioa iten dena da, gero gogortu iten da, hori berotu inbar izaten da, saltzen dute gogortuta. Bai, a ber, berez, temperatura normalian, koko olioa da pixkat, udaran egoten da likidoagoa eta bigunagoa, eta neguan egoten da solidoa, gogortuta. Orduan, gu beti sukaldatzen nahi dugunean, egin behar dugu da, baino marian da epeldu eta bigundu. Bale? Orduan, gero ja euskailuan sartzen dugunean, zein gauda gogortu eta korputza emango dio tiramisuari gogortu egingo du. Bai. Bale. Orduan, hoxe. Eta... Gure honek egingo dio, oinarria gogortu egingo du. Lan emango du, lan, postre askotan galleta gurinakin birrinduta jartzen dugunean,
baina eskailuan sartzen duenak gero gogortu egiten da. Balako antzeko zerbait. Hori da, bai. Eta, bueno, kokoarena nahi nun aipatu, esan duzun moduan, koko olioa, azkeneko urtetan ikerketak egiten daria eta 2015an Estatu Espainiarren egintzen unibertsitate ezberdina parte hartuaz, eta, aspalditik, azkeneko urtetan modan dago, Alzheimerrean zenda bide bezala. Koko olioa, Bai. Bai. Aha. Orduan, nik neuk ez dakat esperientzirik. Ez dut inor tratatu Alzheimerra eta koko olioarekin eta oso ondo joan denikan. Nik esperientzirik ez dut konsultan. Baina bai, norbaitek, gaina Alzheimerra hain ohikoaren bihurtu da. Eta hain gauza... Tamalez. Eta hain gauza erresa iruditzen zait eta probatu daitekena interneten informazio asko dago. Orduan... Eta zelan izango zen, nago? Zuka ikusi duzuna, Bai, nik pixkat ikusi dudana eta da, azkenian, oinarria da koko olioa hartzia. Eta horren oinarria zer da? Alzheimer burmuin bat egiten da, atrofiatu ondatu egiten da, lehortu bezala egiten da. Eta ez dakit inoiz ikusi zuten dokumental baten, edo telebistan Alzheimer burmuin bat nola den. Xikatu egiten da, eta plagak eta neurofibrilaz betetzen da. Olako konposaketa bat, eta horrek egiten du, azkenian, burmuin hori ezin da elikatu. Zein da burmuinaren gure lehengo elikagaia? Glukosa. Glukosa ez da azukria. Glukosa da guk dilistak, txitxirioak, arroz integrala, ardatxikiak jaten dugunean, digestio egiten denean, sortzen den azkeneko azukre mota, azukre sinplia glukosa da. Eta hori da gure burmuinaren lehenengo erregaia. Baina hain ondatuta dago, ezin dula glukosa hori erabili, orduan gelditzen da burmuina, gelditzen da zagabe. Janari gabe, eta orduan gero eta gehiago ondatzen joaten da. Orduan neurona galtzen ditugu, eta gure kognitiboki galdu egiten du, galerak daude. Orduan memori falta, orientazio falta, horimenak, eta gauza, Alzheimerren gertatzen gauza guzti horiek. Orduan, ze pasatzen da koko olioarekin? Koko olioa da trigliseriduak saturatuak dira, baina dira kate erdiko trigliseridoak dira. Hauek digestioa oso errez egiten da, gibelera pasatzen dira segituan eta gibeletikan odolera. Zetona moduan, eta hoie dia burmuinak erabilileiken beste erregai bat. Elikagaia da, hori ere. Orduan, glukosa ezin du erabili, baina zetona hoiek erabili ditzazke. Orduan ikusita dago, pixkanaka, koko olio ere erabiliaz, burmuina hori behintzat hasten dela elikatzen. Bai, bale. Esan behar da baita ere, oinarria esaten dute koko olioa izan arren, eta hori, hasi zen emakume bat, bea zendagilea zen, Maria Newport, hasi zen bere zenarrak Alzheimerrakin zuen, eta zen pixkat, leheno zauden ikerketa hartuaz, eta hori zen pixkat hasi zena, ez? Eta nik ikusi dudan, eta testigantzak badaude, Alzheimerrakin oso deterioratuta zauden pertsonak, nolabait, ez erabazen datu ez, baina lortu berriro ere... Ja Alzheimerra zeukaten jendia ere, ja onura Bai, nakoratzen naiz ikusi nuen behin hitzaldi bat emakume batena, honek bere ama atera zuen, ja zegoen oian, eta zegoen ja ez zuen hitz egiten, eta eserre, eta horren komentatzen zuen, nola, ja desesperazioarekin, esan zioten medikoak, ja ez dago ezer egiterik, hasi zen informazio bilatzen, eta hasi zen koko olioa emanez, eta heldu zen, ama berriro ere ibiltzera, eta bizi normala ez, baina, baina holan egotetik, mirari bat, ez? Bai. Orduan, baina, egia da, koko olioa oinarria izan arren, azkenian dago, elikadura osuntzu bada horren oinarria, suplementuak hartzen dituzte, osagarriak burmuinarentzako, eta gauza gehiago egiten dira, oinarriak koko olioa izan arren, orduan nik gonbidatzen zaituztet, etxia norbait balin badezu Alzheimerrarekin dori merezi duela. Eta nola hartu beharko lukete hau, bakizu? Bai, egiten da bakarrikan da, baino marian epeldu egiten da. Bai, ze hori gogorra egoten da, zueke ideia bat eiteko, ontzia erosten duzunen, ikusiko zute zerbait txuria barruan gogortuta, koko aragia izango basa moduan. Bai.
Udaran egoten da pixka likidoagoa, nik adibidez koko olioa erabiltzen dut, baina arpegian da krema moduan da mateko, gabetan da, bai. Azalarentzat oso ona da. Oso azal lehorrak eta godenian, hori, nik erabiltzen dut, gabetan ematen dut arpegian, eskutan, eta bai. Orduan, eta neguan dago gogorragoa. Bai. Eta hori, beratzen jarri urtu egiten da, eta da, prebentzio moduan, inungo sintomarik ez dakan pertsonantzako izango litzateke egunean goiaraka bat, eta gero ja tratamentu oso ze aurreratu entzat, egunean 6 goiara hartzera heltzen dira, ez? 2 eta 2 eta 2. Utzian holan hartu eta hartu. Bai. Orduan, baina bai esan behar da, koko olioa hola bakarrik hartzea, ez da bat, atsegina da, ez da txarra. Bueno, koko zaporea dauka, esan, usaia ikusgarria, bai. Kokoa gustatzen zaizuen entzako bintzat, irekiko zue, eta ja ontziak kriston koko usaia dauka. Eta epeltzean oraindik areta usai gehiago botatzen du. Bai. Orduan, hori, baina ez bali madu bakarrik hartzea nahi, errez nahazten da, hori, adibez fruta papila bat egin, hori nahaztu, eta nuztet oso atsegina dela hartzeko. Baina ez da, baino Maria pixkate peldu, baina ez dugu ez prejituko, ez egosiko, ez prestaketan. Erabile behar da, gordini beti, ez? Bai, hobe. Baina saturatua delako eta erreso galtzen delako. Bale, lehenengo geruza, listo. Bigarrenak ingoaz. Kakao eta kafe... Bai. Kafe geruza. Hemen, hombre, nik hau beti, errazetak etxean beti izaten duena. Osagai batzuk ez baduk ezue, aldatu inalda, arbendol batzuekin, ero intxaur batzuekin behin alda. Berdin, arbeldor txul batzuekin berdin. Eta hobetu nahi duzuela, beti botaldi diozue, kafe patxar pixkat. Kafea patxarra botatzen zaio beti tiramizioa, Orduan, pixka botaldi oso lan, imaginatu, Silvana bestaldera dagoen begira, tak, txantxa bat, eta horre beti ematen dira beste puntu bat. Eta gero adibidez, hemen koko siropea, erabilez, koko pan, nola zen du? Koko siropea. Hau gaina, indizio glucemiko oso bajo duke, eta uste dut dela oso interesgarria diabetindeko gendako. Bai. Eta koko siropearen ordez, erabileike, edo agabea, edo estia zabore berezi hori ematen dio, baina gustatu ezkio, premari gabe. Edo zein melaza. Bai, azkenean, beti jokatu behar da askotan etxean daukagunak. Bai. Nik ulertzen eskarela erotu behar. Antzeko ateako zaigu, eta zenbat errezeta hobetu diren aldatuz. Esan, neukan hau, bota diet ez da gizar, baina gero, holan askoz goxuago da. Bai. Ez nia gero botako diot, nengo aurrena pixkan nastu nahi dut hau. Eta... Hala, jun botatzen pixkat. Eta hau, arbendolez nia da, baina, hau, kontutan izan da, veganoa dela. Veganoa dela, bai. Bota, txorrota, bale. A ver. Ez duana nahi, ez da egit ontzia ondo aukeratu dudan, ze honek daukana da, bera gero likidoak, bera juten dira. Bueno. Bota. Piskat. Bale. Zelako usoia. Kakaoa, animatu kakaoa utza hau erabiltzera. Bai. Ze... Txokolataren ordez. Beste aukera bada, eta aldea dago. Bai. Nik txokolatea beti ontzatzoa hartzen dut, Silvana. 180, ni bakit, baina bat hartzen dut, egunean. Bi. Hoi zer dira, pekatuak aitortzen. Huegon! Bukabornula. Ez! Bueno, zerretzan, txiko. Ja, baina oin, behitu likido geratu zai, Silvana. Eskerra frantzesa jundiela esango zuten. Le petit cuisinier, qu'est-ce qu'elle fait? C'est très liquide. Ze politia dizkuntza jakitea. Hau zoragarria da. Anetia, ok. Bueno, behitu. Bai, baina kontutan hartu geroz gailuan denak gogortu egiten dela. Guain likidoa da, baina gero... Eta ze politia da nagoen. Errezet hau. Inberria zuen horatzetik katillo batero ekarri, ze hau ez du botako. Eta sobera daukate ben pixkat. Anatzian, hor bekaldean, Silvana, katillo euskaso. Katillo hauetako bat? Bai, holako batean, hori da. Eta hau, erabili aldugu, gero, Behatza zartu eta txipatzeko. Hola. Ez, baina, honi gero hau gogortingo da pixkat,
eta otarteko bat, bokaio baten. Hartu, eta umiai jartzeko. Nofila moduko bat. Bai. Azkenean berdina dauzka, osagaiak, bueno, hemen kasu hondan anakardoa dauka, urrak izan beharrean. Eta kafia dauka. Eta kafia dauka. Orduan, helduentzako olako otarteko bat egiteko. Bai. Bai, ze, bitu, eta hori umiak oina ipatu dituzuna, Silvana, urrengo datorren hilerako, gai moduan. Fenomeno. Bai, oso ondo. Ba, umei otarteko modun da, ze, man, ero jaio berria, papillak ero, bueno, gure kuadriako batek izan berria dauka. Ainara, musu bat, sorionak, familia guztiai, ze, hiru mutikiko zeuskan doin eskatilatek ari. Bera. Araitz jarri dio, neala ba moduan. Ba, horrendako ez, ba, ez dakit, txikitako papillak eta gaur egun emoten diena, bai ez, zer eman, bai. Nik uste dut hor, jaio berrietan da, badagoela gaia, ez? Zertaz hitzein, da... Bai, komentatuko dugu pixkat, Eta ingo duna pixkat, igual, pate vegetal bat otartekoa jartzeko, nozila osasuntzu bat egingo dugu, dakit, pentsatuko dugu, olako papilla bat, bueno. Aukera badaude. Bai. Eta pixkat, hori eta umen heliko dugu zitze ingo dugu, Vale, zer gehiago? Vale, gehiago. A ber, aipatzekoa baita ere, bori, esan deuna, txokolaten ordez kakao erabili. Kakaoa erosiko dugu hautza, eta alba lima da koipe gabekua, desgrasatua egoten da. Kakao desgrasa. Oseatikan, azkenian kakaoaren olioa edo koipe partia manteka delako. Eta nahiko, manteka bada. Osea, baita ere solidua da, eta orduan alba lima deu erabiliko deu koiperi gabekua, eta esne vegetal batekin astuta, edo loko postreak egiteko asko sobeto. Txokolaten ordez erratikan, txokolotiak alde batetik kakaoak dituen antioxidantzaile eta sustantzio onuragarri horiek. Dana dauzka? Bai, baina txokolate egiteko garaian, kakaoa berotu egiten da eta badakigu parte handia galdu egiten dela. Bai, Claro, bai. Aparte daukan azukre pila eta mantekare badu. Erabiliko genuke kakao desgrasatu bat. Orduan izango, kakaoan on guztia, txarrak enduta, ez? Gutxoa bat. Txokolateanen on guztia. Bai, hori da. Kakaoa bera. Kakaoa azkenian ona dalako, ez? Nik lan ez dizu jarri. Jarri lanian. Arbendola txikitu behar da. Bai, bale. Kakaoa berez, askotan nintzen, eta saltzen digute, ez? Kakao oso osasuntxua dela, eta ez dakiz zer, da hartu behar dela, baina aldala kakao garbia. Gu kakao hartzen nahi bali madeu, hola hartu behar. Kakao hartu. Bai. Bale, azkenengo geruza izango zen berriro, koiarakada bat kokolio, gure gaurko izarra, vanilla estraktu pixkat, eta honek emango dio bere sapore puntxu berezia, eta berriro ere, arbendolesne, pixkat. Aizu, hau, ni zurekin ondo portatu nahiz, ba. Ja, baina, betxo. Hau lanian jarri nahizuna. Eman honi, betxo. Hau nola itea? Betxo, lehen goi mardana, onar, txikitu pixkat. Bale. Hauek ez daude txigortuta, hauek daude gordinik. Orduan, txigortu alditu nahi gozu, labian sartu lan pixkat. Lehen golan, eta ero, karo, zuek ikusten nio zuen telebistan lehen zegoen potoko bati holan, eta... Etena botatzen izan. Hala, esku handia duke, eta tapatu. Gutxi gora, bera, Silvana, azkenean da, gero, ikusiko du, pusketan botatzen dion eroz. Baina. Apaintzeko esterik ez dago. Bueno, eta hau da, mascarpone krema txuria da. Orduan, gure mascarpone krema egiteko, esan dakoa, arbendolak beratuta, beratzen ez baituzue jartzen, egingo zaizuelako irina antzeko bat, baina ez zaizue krema testurakin geratuko, eta listo. Hau, kakao esakin oso goxua eratzen. Ni kakao esakin nindu daukat, eta oso goxua eratzen. Piskat, zine gehiago, paretetakoa bera botako diot, eta ikusi zuen, honek ez dauka inongo misteriok, osagaiak behin lortuta, eta ondo pixatuta danak eta jartze ditugunean, listo. Silvana, bota telefonoa berria, nolbaite kontaktuan jarri gara zurekin. 6 zazpi bat, 6 bat bederatzi. Silvana, guenatik galdetzen duzu, eta... Eta listo. Eta gerturatu konsulta, nikoa. Bale, oso ondo, bai. Eta gero, bukatzeko aipatuko dugu baita ere, gure garbiketa plana gu jarri dugu pixkatxo bat, etxera mateko menu hori nola egin, taperretan nola egin, kapatxotan da hori.
Hori, egin beharko nuke, 15 3 aste, albalima da hilabete, eta bestera beste aukera da, olako garbiketa sakonago egin denbora gutxian, eta guain oso aproposa baino dazkenian, matz dieta bat. Matz dieta bat? Bai. Eta matza sukuan egolan balio du, ero fermentatuta? Ez horrek ez du balio. Ez, matza jatiarena, egotea egun guztia matza jaten. Serio? Bai, gozaldu bazkatu eta faldu, hori ez duzu inoiz entzun? Ez, aurreno galdien zuten. Bueno, hori da oso tipikoa. Matza normalean moskatela erabiltzen da, eta gozaldu, bazkaldu eta faldu matzarekin. Eta hori aguantatzen duzuna, normalian astebeteko... Astebete matza jaten makarrik? Bai. Hombre, matzak azukreak badauzka, orduan... Ez. Ez zara ongolan... Energi faltari bat ere ez duz, zeten beste goza da, inbiriak etolako gauza, baina hori oso aspalditik erabili. Eta zeiten du? Garbiketa bada. Bai, Bai. Bueno, ni baki matzak antioxidatzaile pila dauzkala, azala batez ere. Bai. Eta, baina, enuen sekulen zuen. Azala, pipa beraiek, pipak jan behar dira. Eta orduan astebeteko, komeniko zen astebete, horrekin. Bai, orduan norbaiti astebete egotea kosatzen bazaio, hileike hilabete honetan, matz garaian, hastian egun bat. Bai, hastian egun bat. Sekulen zuen da gana denugu. Eduko solo-salentzat mundiala. Bai, azkenean. Bueno, eta matza nik entzuta, holan dieta jendiai, azukrea, dieta argaltzeko dieta jazten dietenean, frutetako bat kentzen dietena, askotan matza izaten da, azukrea baduka. Azukre desente dauka. Baina desberdina da, garbiketa bat eitia eta matza bakarri jaten egotia, edo zure dieta barruan gainera ondikan matza sartzea fruta moduan. Bale, hau, jasoko... Baina apaintzia eta listo. Orduan izango zen gero, kakaoa. Gainean, pixkat. Hau, txukundu. Eta gero, esan dakoa. Hau, kakaoa. Baina ja, pinportetan, puskatu da kakaoa. Eta hone beste, ora sartzen duen kruntxo hori ni behar dut, ez. Zerbait gogorra, kruntxeitea, koska egin behar izatea zerbaitai gustatzen zain. Eta, kolore ezberdin emateko. Hau, txigortu alditzu zen, gordina, gordina jarri ditugu, baina txigortuta, berdin hori, bai, ez erosi horre frigitua direnak gatzakin, da... Bueno. Listo, hau. Txaka, oskaiura, pare bat ordu, eta pare bat orduan abingo zidea iguna da, gogortu. Pixkatu. Ez gogorra ez da gatuko. Baina gorputza hartuko du. Gu, bueno, janengo du, ez? Gu janengo du, itxoin gabe, bi ordu zai hemen. Bi ordu itxaiten eta. Hala. Apolitia gaitu da, Venga, beraino. Beraino, 3 geruzak hartzeko. Karo, komeni da, 3 geruzak hartzea, hemen. Testura ezberdinak eta... Netzako goxua. Zuretzako goxua falta da igual, Netzako oso puntado falta zaio. Netzako... Baina goxua da, ez da holan... Oso goxua da. Oso goxua da, bai. Eta... Hau bestela, eta gero osgailuan beste punto bat hartuko luke. Testura ezberdina. Baina, ni oso goxu zalean izelako. Eta gian, 3 gora jarraka sirope beharrean, 4 botako nizio. Baina, hau, gero zuek etxean probatzea dukazu, Hasieran errezeta ikusi, horrelain, eta ikusten gauzue, azukre puntu gustatzen zaizuela, urrengoan egiten duzunean gehiago da. Baina, ahi esan? Netzako primeran dago, Hola, nahi oso gozuak etzaizki gustatzen da, bere gozotxo puntu horrekin. Oso gozoa.